Ongi etorri guztiok filosofiaren historiaren inguruko podcast honetara. Usap froga prestatu asmoz, usapen sartzen diren epigrafeak landu egiten ditugu hemen. Konkretuki, gaurkoan lehen olatu feministaren inguruan arituko natzaizue, eta Olympe de Gouges eta Mary Wollstonecraften figurak aztertuko ditugu. Hasteko, zer da lehen olatu feminista? Lehen olatu feminista, 18. mendetik 20. mendearen hasierara garatutako mugimendua da. Eta, batez ere, emakumeen eskubide juridiko eta politikoak lortzera bideratua zegoen. Zehazki, helburu nagusiak hauek ziren. Sufragio edo bozka eskubidea lortzea, hezkuntzarako emakumearen sarbidea bermatzea, jabetza eta lan eskubideak aitortzea eta emakumeak legearen aurrean subjektu juridiko gisa onartzea. Mugimendu hau batez ere Europan hasi zen eta Amerikako Estatu Batuetan garatu zen, eta emakumeak gizonen pareko herritar gisa aitortzea izan zuen xede. Ordezkari nagusien artean, Mary Wollstonecraft aipa dezakegu, A Vindication of the Rights of Woman lanean, emakumeen hezkuntza eta berdintasuna defendatzen zituelarik, Olympe de Gouges, emakumearen eta emakume herritarraren eskubideen adierazpena idatzi zuela, Emmeline Pankhurst, Erresuma Batuan sufragisten lider nagusietako bat izan zena, eta John Stuart Mill, emakumeen eskubideen aldeko pentsalari eta politikoa. Goazen orain, Olympe de Gougesen bizitza eta testuingurua aztertzera, pentsalari hau nor zen ezagutu asmoz. Olympe de Gouges ez zen jaiotzez Olympe de Gouges bezala deitu. Bere benetako izena Marie Gouges izan zen. Montauban herrian jaio zen 1758ko maiatzaren 7. Burgesia txikiko familia batean. Badirudi Marie Gougesen benetako aita, ala aita naturala, Jean-Jacques Lefranc de Pompignan izan zela, Montaubaneko nobleziako figura bat, akademikoa, poeta eta Voltaireren etsai amorratua. Marie Gougesek izan zuen heziketa ez zen izan aproposa gero izan zuen bizitzarako. Marik berak esaten zuen moduan, frantses txarra hitz egiten zen herrixka batean hasi zen, eta azaleko heziketa baino ez zuen jaso, garai hartako emakumeei ematen zitzaiena. Gainera, 17 urterekin, Louis-Yves Aubry sukaldariarekin eskonarazi zuten, gogoz kontra, Marik ez baitzuen gustoko. Ezkonduta gutxira hil egin zen senarra, eta Mari alargun geratu zen seme bat hazteko zuela. Garaiko itunen kontra, uko egin zion berriz ere eskontzeari. Izan ere, garai hartan, eskonduriko emakumeak senarraren mende zeuden, eta haren baimena behar zuten edozer gauza egiteko. Une hartan, Aubriren alarguna tituloaz ezagutua izatea ekiditeko, bere amaren izenetako bat Olympe hartzea erabaki zuen, eta abizena ere aldatu egin zuen. Gouges beharrean Gouges jarrita, fonetikoki ahoskera bera baitute biek frantsesez. Azkenik de partikula erantzun zion aurretik abizenari. Horrela, Pariseko literatura zirkuluetan errazago onartuko zutelakoan. Inolako noblezia guraririk gabe. Izengoiti hori, Olympe de Gouges alegia, Mariren lehen sorkuntza eta keinu literarioa izan zen, nolabait, eta bizitza berri bati eman zion hasiera. Hots, Parisen bere lekua izan nahi zuen emakume libre baten bizitzari. Testuinguruari dagokionez, Olympe Frantziako iraultza garaian bizi izan zen. 1789 urtean, gizon eta herritarraren eskubideen adierazpena argitaratu zen. Bertan, gizonentzako hainbat askatasun eta eskubide jasotzen ziren, baina emakumeak kanpoan geratu ziren. Hori zela eta, Olympe emakumeak ere barnean sartzearen aldeko lan bat idatzi zuen. Esan beharra dago, garai honetan, Frantziako iraultzan dakizuenez Girondino eta Jakobinoak bi talde osatzen zituztela iraultza aurrera eraman zutenak. Girondinoen inguruan ibili zen Olympe de Gouges, eta honek Jakobino radikalekin talka egitera eraman zuen.
Honek eta berak argitaraturiko emakume eta emakume herritarraren eskubideen adierazpena obrak 1793an izugaraian gilotinan hiltzera eraman zuten. Olinpen jarduera intelektuala eta politikoari dagokionez, esan behar dugu, alde batetik antzerkigile lanetan hasi zela Parisera heldu zenean. Beltzen esklabotzaren aurkako antzezlanak idatzi zituen. Zamor eta Mirza edo beltzen esklabotza deiturikoa adibidez, eta baita ezkontza behartu eta lehen gaueko eskubidearen kritika ere. Pizkat beranduago, panfleto eta liburuzka politiko ugari ere argitaratu zituen, pobrezia, langabezia, prostituzioa, esklabotza eta emakumeen egoerari buruzko proposamen sozial zehatzak eginez. Monarkia konstituzional moderatuaren aldekoa zen eta indarkeria iraultzailearen aurkakoa. Eta horrek gatazka ekarri zion Jakobino erradikalekin. Bere obra garrantzitsuena emakumearen eta emakumezko herritarraren eskubideen adierazpena da. 1791an idatzi zuen, 2 urte lehenago 1799an argitaraturiko gizon eta herritarraren eskubideen adierazpenari erantzunez. Lan horretan, emakumearen eta emakumezko herritarraren eskubideen adierazpena lanean, oinarrizko ideia da emakumea aske jaiotzen dela eta gizonaren eskubide berak dituela. Berdintasuna legearen aurrean, jabetza edukitzeko eskubidea, segurtasunerako eskubidea eta zapalkuntzari erresistentzia. Lanaren helburu nagusiak dira emakumeentzat eskubide zibil eta politiko berak jasotzea, gizonei emandakoak, hau da, botoa, bozka, kargu publikoak izateko aukera, parte hartze politikoa izateko aukera, ezkontza behartuak deuseztatzea eta dibortzio legala onartzea. Jaraunsleetan eta ondasunen banaketan berdintasuna egotea gizon eta emakumeen artean, eta ama izatearen aitortza juridikoa, seme-alaben aitatasuna izendatzeko eskubidearekin. Aipatu dut, berak eskatzen zuela emakumeen eskubide berdintasuna, eta zentzu honetan oso famatua da berak esandako esaldi bat, emakumeak urkamendira igotzeko eskubidea badu, tribunara igotzekoa ere bai. Zer motatako filosofoa dela esan dezakegu? Alde batetik filosofo konprometitua dela, esan beharra dago, bere testu guztiek helburu politiko eta sozial argia dutelako. Idaztea, Olympe de Gougesentzat borroka egiteko tresna zen, pobre emakume, beltz, esklabo eta orokorrean ahulen alde. Ilustratu eta liberala ere zela esan dezakegu naiz eta gaztetan hezkuntza egokirik ez jaso. Izan ere, askatasuna, berdintasuna, jabetza pribatua, hezkuntza unibertsala, heriotza zigorraren kritika eta ilustratuek defendatzen zituzten idealak defendatu zituen. Lehen olatuko feminista, izan ere, emakumeen eskubide zibil eta politikoen alde, patriarkatua eta emakumeen aurkako indarkeria salatu zituen. Eta azkenik, abolizionista ere dela esan dezakegu, esklabotzaren eta arrazakiriaren aurka modu esplizitu eta goiztiarrean adierazi zelako. Bukatzeko, hizkuntza inklusiboaren aitzindaria dela ere esan dezakegu. Izan ere, gizon eta herritarren eskubideen adierazpena hartu eta termino maskulinoak, hala nola hom, fam edo termino femeninoengatik ordezkatu zituen. Lehen pausoa izan zelarik hizkuntza inklusiboan. Helburu batekin egin zuen. Emakumeak ikusezintasunetik ateratzea eta gizonaren eskubideak esamoldearen unibertsaltasun faltsua salatzea. Bere garaian, ia ez zion inork kasurik egin. Izan ere, prostituta, furi, histerika eta emakumeei haiek desakreditatzeko erabiltzen ziren antzerako adjektiboak, izen lagunak dedikatu zizkioten hainbat gizonek. 20. mendera arte ez da benetan bere lana berreskuratu
eta gaur egun feminismoaren lehen olatuko figura nagusietakotzat hartzen da, eta Frantziako asanbladan bere figuraren garrantzia adierazten duen busto bat dago. Goazen orain Mary Wollstonecraften figura aztertzera. Lehenbizi, haren bizitza eta testuingurua aurkeztuko dizkizuet. Mary Wollstonecraft idazle eta filosofo britainiar ospetsua izan zen. Historiako lehen feministetako bat izateak eman dio ospea. Emakumeen eskubideen eta genero berdintasunaren defentsan oinarritu zen haren pentsamendua. Emakumeek oso estatu sozial eta legal mugatua zuten garaian. Mary Wollstonecraft 1759ko apirilaren 27an jaio zen Spitalfieldsen, Londresen, klase ertaineko familia batean. Hainbat anai arreba izan zituen, eta haren familiak finantza arazoak izan zituen Mary haurra zelarik. Haurtzaro zaila izan zuen, aitaren indarkeriaren eta amaren mendekotasunaren eraginez. 16 urte zituela, Mr. Clare Abadea eta Miss Frances Blood, Fanny, deiturikoa, ezagutu zituen. Emakume hark, Mary baino 2 urte nagusiagoa, arte ederren mundua ezagutarazi zion Mary Wollstonecrafti, eta dizkidatasun sakona izan zen haien artean Fannyren heriotza arte. Ez zuen hezkuntza formala izateko aukerarik izan, baina irakurtzeko eta modo autodidaktikoan ikasteko grina bizia izan zuen. Horrek txikitatik bizitza intelektual aktiboa izatera eraman zuen. Ama hil ondoren, familiaren ardura hartu behar izan zuen, 19 urterekin, eta irakasle partikular gisa lan egin zuen familiari eusteko. 1794an, neskentzako eskola bat sortu zuen Newington Greenen. Han ezagutu zituen, besteak beste, Joseph Johnson eta Richard Price intelektuale radikalak. Pentsalari horiek eragin handia izan zuten haren ideia politiko eta erlijiosoetan. 1797an, Londresera joan eta idazteari ekin zion. Idazle ez ezik, itzultzaile ere aritu zen frantsesa eta alemana ikasi ondoren. Hainbat testu itzuli zituen, besteak beste, Jack Neckerren iritzi erlijiosoen garrantziaz eta Christian Gottlieb Salzmannen umeekin aritzeko moraltasun elementuak. Johnsonen Analytical Review aldizkarirako aipamenak ere idatzi zituen. Wollstonecraften unibertso intelektuala zabaldu egin zen garai hartan. Alde batetik, idazten zituen erreseñak garatzeko egiten zituen irakurketek aberaztu zutelako. Eta bestetik, Johnsonek antolatzen zituen afari ospetsuetan garai hartako intelektualak, hala nola Thomas Paine iraultzailea eta William Godwin filosofoa, gerora bere senar izango zena, ezagutzeko aukera izango zuelako. 1792ko abenduan, Luis XVI gillotinatua izan baino hilabete bat lehenago edo, Wollstonecraft Frantziara joan zen eta garaiko ekitalde politikoetan murgildu zen. Horrek eragina izan zuen haren iritzi politikoetan eta ondorengo lanetan. Giro hartan, Gilbert Imlay idazle eta abenturazale estatu batuarrarekin maitemindu zen eta alaba bat izan zuen, Fanny. Hala ere, Imlayk abandonatu egin zuen eta Wollstonecraft 2 aldiz saiatu zen bere buruaz beste egiten. 1796an, Ingalaterrara itzuli eta indartu egin zen William Godwin filosofoarekiko adiskidetasun harremana. Urte bat beranduago, Godwinekin ezkondu eta alaba bat izan zuen. Mary, gerora Frankenstein eleberriaren egilea izan zena. Zoritzarrez, alaba erditu eta handik gutxira hil zen Mary Wollstonecraft, 1797ko irailaren 10ean. Emakumeen eskubideen erreibindikazioa 1792an argitaratua da Wollstonecraften lanen artean ospetsuena. Izan ere, funtsezko testua da feminismoaren historian, eta eragin iraunkorra izan du genero berdintasunaren aldeko borrokan. Literatura eta filosofia feministaren lehen lanetako bat da. Wollstonecraft emakumeen eskubideen erreibindikazioa idaztera deliberatu zen, Charles Maurice de Talleyrand-Périgordek urte bat lehenago Frantziako Biltzar Nazional Konstituziogilerako egindako txostena irakurri ondoren.
Txosten horretan adierazten da emakumeek etxe barneko eremuarekin zerikusia duen heziketa jaso behar dutela soilik. Iritzi horren kontrako kritikatik abiatuta, Mary Wollstonecraftek sakonago aztertzen eta salatzen ditu sexuen araberako estandar bikoitzak. Izan ere, emakumeak izaki arrazionalak dira eta gizonen eskubide eta betebehar berak izan behar dituztela defendatzen du, bereiziki hezkuntzan. Gizonei leporatzen die emakumeen gehiegizko hunkiberatasuna, ahultasuna, gizonek beraiek eragindakoa dela heziketaren bidez. Egileak sexuen arteko berdintasuna eskatzen du bizitzaren berariazko arlo batzuetan hala nola moraltasunean. Bere aburuz, emakumezkoak funtsezkoak dira nazioarentzat, seme-alabak haiek hezten dituztelako, eta emaztetzat ez ezik senarren paretzat ere hartu behar dira. Gizartean, dekorazio elementu soil gisa edo ezkontza bat adosteko orduan, salerosteko ondasun gisa ikusi beharrean emakumezkoak, dio, gizonen oinarrizko eskubide berberak merezi dituzten gizakiak direla. Emakumeen eskubideen errebindikazioaren estiloari dagokionez, esan beharra dago, egileak 6 astetan idatzi edo osatu zuen obra dela. Lanak estilo trauskil samarra du. Agian Wollstonecraftek sormen grinak eramanda idatzi zuelako, eta batzuetan ez du zaintzen ideiak errepikatzea saihesteko beharrezkoa den antolamendu logikoa. Hala ere, azpimarratu behar da bizitasun handia duela eta ausardiarekin salatzen duela emakumeen egoera. Horrez gain, liburu honek 19. mendeko feminismoaren oinarriak jartzen ditu. Eskubide politiko jakin batzuk erreibindikatzetik haratago, emakumeen indibidualtasuna aldarrikatzen du eta haien patuaren jabe izateko eskubidea. Estiloz, beraz, panfleto politikoa eta saiakera filosofikoa dela esan daiteke. Rousseau eta bestelako autoreen testu sexistak zuzenean kritikatzen dituena. Wollstonecraften pentsamenduari dagokionez, zer motatako filosofoa dela esan daiteke? Alde batetik, genero berdintasuna defendatzen duen heinean, lehen olatuko feminista bezala definitu dezakegu. Bere aburuz, emakumeak ez dira naturaz ahulagoak, baizik eta kulturak bilakatzen ditu horrela. Hau da, hezkuntza eta gizarte patriarkalak zapaltzearen ondorioz bihurtzen dira ahulago. Horregatik, hezkuntza berdinzalea eskatzen du. Bi sexuentzat hezkuntza publiko, misto, laiko eta arrazionala defendatuz. Haren aburuz hezkuntza delako emantzipazioaren gakoa. Morala eta arrazoiari dagokionez, ilustratuek bezala bertutea arrazoian oinarritu beharra dagoela esaten du, ez obedientzia itsuan. Emakumeek gizonen gaitasun intelektual eta moral berak baitituzte. Sistema patriarkalari kritika gogorra egiten dio. Konkretuki, ezkontza tradizionala kritikatuko du, harek suposatzen duen emakumeen mendekotasun ekonomikoa, poligamia eta sexu bertute bikoitza, emakumeentzat zorrotza, gizonentzat malgua, salatzen dituelarik. Azkenik, politikaren arloan, absolutismoaren eta privilegio heredatuen aurkakoa da. Ordezkaritza politikoa, eskubide naturalak eta klase eta sexu arteko desberdintasunen murrizketa eskatzen ditu. Eragina eta ondareari dagokionez, Wollstonecraften heriotzak zirrara handia eragin zuen mundu intelektual eta literarioan. Izan ere, emakumeen eskubideen erreibindikazioa lanak kritika ona jaso zituen argitaratu zenean, eta bestseller bihurtu zen. Ondorengo urteetan ordea lanak gaitzespena jasan zuen. Arrazoia, Wollstonecraften senarrak emakumeen eskubideen erreibindikazioaren egilearen memoriak deritzon lana argitaratu zuela eta memoria horietan bere emaztearen bizitza pribatuari buruzko xehetasunak eman zituela. Wollstonecraften suizidio saiakerak besteak beste. Memoria horiek eskandalizatu egin zuten garaiko gizartea, eta ondorioz urte askotan laidoz estali zen Mary Wollstonecraften ospea.
harik eta 19 eta 20. Mendeko mugimendu feministek aldarrikatu zuten arte. Gaur egun, lehen olatuko feminismoaren aitzindari nagusietako bat da, eta bere ideiek hezkuntza berdinzalea, genero berdintasuna, kritika patriarkala, oinarrizko eragina izan dute mundu osoko emakumeen eskubideen mugimenduan. Azkenik, aipagarriak dira Mary Wollstonecraften hainbat aipu. Bat aipatuko dizuet. Ez dut nahi emakumeek gizonengan boterea izatea, beren buruarengan izatea baizik. Eskerrik asko zuen arretagatik, eta espero dut gaurko azalpenaz disfrutatu izana. Hurren arte, ondo izan.